Eta gaurkoan itsaso kontuak izanen ditugu, hain zuzen ere Pasaia aldera joanen gara, bertan San Juan baleontzia eraikitzen ari dira eta horren arira gainera liburu bat argitaratu dute, Euskal Herria itsastarra San Juan baleontzitik. Horretaz hitz egiteko hementxe dugu itsaso ondarearen teknikaria Mikel Leoz, arratsaldean eta ongi etorri xaloa telebistara. Arratsaldean, kaixo. Bueno, despistaturen bat baldin badugu, San Juan baleontzia badakigu duela mende asko eraiki zutela, baina zehazki ze urtean eta nun eraiki zen. Bai, izango dira 250 urte baino gehixio, ze, ondoratu, badakigu ondoratu zala 1575. Agian urte gutxi batzuk lehenago erekiko zuten, baina garai hartakoa da. Badakigu noiz urperatu zen, barkatu zelekutan. Bai, ondoratu zen Kanadako kostaldean, leku txiki batean, gaur egun Labrador probintzian, leku txiki batean Red Bay deitzen dela. Hor, norbete nahi badu bilatu, ikusiko du, Red Bay dela gaur egun ere oso leku isolatua, oso txikia, 150 pertsona ingurun bizi dira gaur egun, eta San Juanaren garaian han etzan inor bizi. Inguruan batez ere udaberrian eta udan indiarrak joaten ziren arrantzaitea eta loko hausetarako, baina ez zegoen beste populaziorik. Eta ara joaten ziren euskaldunak urtero, ez San Juan baleontzian bakarrik. Segurazki beste 6-8 baleontzi joaten ziren euskal kostalde guztitik, eta ara joaten ziren, pasatzen zutenan uda eta udazkena, baleetan, baleak harrapatzen, baleak hiltzen, kostaldera ematen, prozesatzen eta hola. Eta gero, boltatzen ziren, itzultzen ziren Euskal Herrira, eta batzutan istripuak gertatzen ziren. San Juanari hori gertatu zitzaion. Sekulako ekaitz batek, 1575ko urrian, ondoratu zuen itsasontzia. Eta bertan zaudenak? Eta ez, bertan zaudenak salbatu ziren danak, eta nola anoski barku gehiago bazeuden, haietan itzuli ziren berriz Euskal Herriratu ziren, eta gaina oso historia bitxia da, ze urrengo urtean, 1576an, joan ziren berriz, armadorek jarri zuten beste itsasontzi bat, eta joan ziren bertara, eta saiatu ziren ondoratutako itsasontziaren zama berreskuratzen. Imaginatu itsasontzi bat, zehola, 10 metro urazpian edo lako zerbait, nola edo ala, lortu zuten salbatzea parte bat. Eta hortik, hori ere polita da kontatzea, ze etorri zenean berriz Euskal Herrira horien zuten partiketa. Hor, marinelek ez zuten soldatarik, hor zan lan asko egiten badezu, asko irabazten da, eta bestela ezer. Eta handana galdu zuten, itsasontzia ondoratu zanean. Orduan, 1576an, partiketa egin zutenean, ez ziren adostu, gehiago tokatzen zait, baizea, olako eztabaidak, epaitegitara jo zuten, eta dokumentazio guzti hori, epaitegian zegoen dokumentazio guztia, izan da derrigorrezkoa itsasontziaren saskarra edo aurkitzeko urazpian. Horri esker dakigu ze gertatu zen. Gaur egun oraindik han dago baleontzia? Bai. Itsasontzia aurkitu zuten, ja bada denbora, 1978an, Kanadako urpekariek, arkeologoek topatu zuten, eta izan zen sekulako sorpresa, beraientzat esan zuten, ostras, behingoz daukagu 16. mendeko itsasontzi bat osorik, estruktura osoa zegoen. Hori mundu mailan zen berria erabat. Normalean, garai hartako itsasontziak aurkitzen dira zatiak, puskak eta hola. Baina, hau osorik zegoen. Orduan, lehenengo aldiz jakin zitekeen nolako forma zeukan, benetan. Hori da, San Juanaren nolabait meriturik handiena hori da. Eta orduan, sortu zen proiektu hori, guk sortu genuen proiektu hori, pentsatu genuen, ze ederra, baldin badakigu nolakoa zen, ederra izango zen erreplika bat, kopia bat egitea, gaur egun ikusteko, noski, publikatu ditzazkezu planoak eta hola, baina, jende gehienari horrek ez dio ezer esaten. Ikusten baduzu benetako itsasontzia,
izan behar du izugarria. Eta hori izan zen proiektuaren, horri esker sortu zen proiektua. Zeintzuk dira baleontzionen ezaugarriak? Oso Begira, handia da, ez? Bueno, oso handia da, Gaur gertutik egungo ikusten dezunean... itsasontzekin konparatuz. Claro, bai, gaur egun bueno. kabitzen da, merkante handi baten barrun kabitzen da. Baina garai hartan garai hartan ere etzan handia, garai hartan zen baleontzi bat izateko txiki aldera zen. Ze, izango zituen edukiera 200 tonelada, 200-250 agian, segunda nola neurtzen den, eta garai hartan 500-700 artekoak ere joaten ziren Euskal Herritik. Euskal Herrian garai hartan iten ziren itsasontzi handiak egiten berezitasuna zuten Euskal Kostaldean, batez ere zamaontzi handiak. Eta hau zen, baleontzi bat, txiki aldera nahi baduzu, baina oso ontzi tipikoa. Ez zuen atentzioa dituko edozein Europako edozein portuan, izango zen, Euskal Herriko itsasontzi bat, beste bat gehiago. Horrek ere, hori da meritu bat gure ustez, ez da gauza bat, batzutan aurkitzen da, ez dakit nungo armadako gerraontzi zea bat, ez, hau zen, eguneroko itsasontzi bat. Orduan, ematen digu islada bat, nola ziren Euskal Herriko itsasontziak garai hartan. Zein zen Euskal Herriak zuen harremana itsasoarekin 16. mendean? Garrantzitsua zen, ez? Bai, garrantzitsua zen. Oso. Guk uste dugu Euskal Herria beti aipatzen da nola gugean hemen Pirineoak eta itsasoan artean sortu den herri bat eta aipatzen dugu paleolitikoa eta neolitikoa eta hola. Eta askotan ematen du orintzala gure nortasuna eta ordutik hona ez dela ezer aldatu. Eta guk ikuste dugu ez gehala herri primitibo bat, gugea Europako herri moderno bat beste edozein bat bezala. Eta izan dugu gure bilakaera. Eta bilakaera hortan, 15-16 mende inguru hortan, oso importantea izan zen gaur egun Euskaldunak nola gehan ulertzeko itsasoaren eragina. Eta ez bakarrik hor kostaldearen franja txiki hartan, baizik eta Euskal Herri osoan. Kontutan hartu behar dugu, adibidez Euskal Herriak zitula bere aduanak, ez Frantziako mugan, gaur egun pentsatzen dugu termino horietan, baina ez, leheno, zu pasatzen bazen duen Ebro ibaia Gaztela aldera edo Aragoi aldera joaten bazinen, han zeuden mugak. Eta Nafarroa, segun ere, nolabait, sistema ekonomiko baten barne, ez politikoa, baina bai ekonomikoa. Eta bertako ekonomia oinarritzen zen, itsasoarekin harreman hortan, adibidez, Frantzitik ekartzen bazian produktuak, edo Inglaterratik, edo Ipar Europatik, hemen zergak ez ziren ordaintzen, edo zergak ziren oso baju. Batzuk esaten dute zala pixkat paraisu fiskal bat bezala. Orduan horrek zeukan eragin handia bertako ekonomian. Bertakoak ere lan egiten zuten askotan garraioan. Garraioan zergatik, Euskal Kostaldera iristen ziren produktu asko, Euskal Kostaldetik irten ziren, orduan hori izan nolabait, orduan jendea garai hartan ibiltzen zen hiriekin, mandoekin, gurdiekin, gora eta bera, atzera eta aurrera, eta hori Euskal Herri osoan, ez da bakarrik kostaldeko kontua. Pasaiatik Iruñera ez nahiko zate handia dago. Bai, eta garai hartan oso bide importantea, adibidez, Gipuzkoan dagoen errenteria, dagoela Pasaiaren ondoan, gaur egun da lehorreko herri bat, baina bete lanak egin diralako, lehen osan itsaserri bat Hondarribia edo Getaria izan daiteken bezala. Eta han bere harresian zeukaten Nafarroak atea, zijoala bide bat zeukan Goizuetara zijoana zuzenean, eta oso bide importantea, ze gaina pentsatu behar dugu garai hartan, hori, sistema fiskal bat zegoela gaur egun pixkat zaila dela ulertzen, baina zan oso bide komertzial importantea. Eta nolabait, hori, Pasaia, esango dugu errenteria, Iruña eta gero Iruñatik beste lurraldetara, hori zan nolabait
oso bide komertzial importantea. Nolakoa zen marinel hauek egiten zuten bidaia? Zeren, karo, hemendik Kanadara, eta garai hartan ez zen izanen oso bidai xamurra. Ez, guk, nik uste, guk haiekin konparatuta, ustela gehala, haiek izan behar oso jende gogorra. Ateratzen zianean Euskal Kostaldetik, izaten zala udaberriaren hasieran, esango dugu. Erdialdean. Asmoa zen, ekainean hasieran iristea Ternugara. Hortako behar zituzten 6-8 aste. 6-8 aste horietan ez zuten lurrik ikusten. Ni gazte manez pentsatzen orain dela 8 aste nun nintzen ni eta zer egiten nahi nintzen, iruditu zait denbora asko pasa dela. Denbora guzti hortan, imaginatu zaudela, itsaso erdian aurrera eta aurrera eta aurrera. Holako bidaia zen. GPS-erik gabe, radarrik gabe. GPS-erik gabe, telefonorik gabe, jakin gabe, noiz itzuliko zean ere, baina ze gertatzen zen, irabaziak oso handiak ziala. Istripuak zeuden, hotza zegon, baleak izan zitezken, bale bat oldartu ziteken eta balezaleak hankaz gora bota, txalupa eta guzti, itsasontzia ondoratu ziteken, San Juanari gertatu zitzaion bezala, baina itzultzen bazinean, han irabazten zuten, marinel arrunt batek irabazten zuen, lehorrean irabaziko zuena, baino 3-4 aldiz gehiago, edo gehiago. Beraz, merezi zuen, ez? Bai, eta gero handikan ekartzen zen produktua, izaten zela bale olioa, gare hartan lumera deitzen zuten. Eta lumera hori oso baliotsua zen. Eta esan, Europa osoan banatzen zen, hemendik ere pasako zen, Aragoi eta Gaztel aldera esportatzen zanean, eta horregatik, gero produktu hori garraietu behar zen, eta orduan horrek eragina handia zeukan Euskal Herri osoan, nolabait. Nola doa erreplikaren eraikuntza? Oso ondo, batzuk esaten dute, mantxu zoazte, eta gertatzen da. Kostatzen da, ez? Horako zerbait eraikitzea. Hombre, noski, gu hasi ginen 2014aren, justu gaur segunda, uste du gaur betetzen diala. Uztailaren 19. Ez, erainen izan zen. Betezian, 3 urte zabaldu gendula Albaola Itsas Kultur Faktoria publikora. Pixkat aurretik hasi ginen San Juanarekin, baina orduan zen hasiera, eta 3 urtetan egin dugu itsasontziaren estrukturaren gehiena esan dezakegu, baina oraindik kalkulatzen dugu beste 3 urte beharko ditugula. Daude justu Ekuadorean erdian. Eta noski, eta oso prozesu kontuz egin beharrekoa. Guk batzutan jendeak esaten dugu, nun ikasi dezute zuek 16. mendeko itsasontziak egiten? Inun, guk ez dakigu, inork ez daki. Orduan, gu egiena da ikertzen. Egiten dugun bezala, joaten gehi ikasten, nola egin behar dan, eta normalean oso argi dago ontzia nolakoa zen. Baina badaude inkognita txikiak esaten dugula, hau nola moldatuko dugu. Eta, nik badakit nola ingo nuke nik, baina noski tirafondoak ezin dira erabili, erabiltzen ditugu garai hartako medioak, ez? Eta garai hartako mentalidadea, hau da, nik garai hartako baldin banintzen, nola konponduko nuke arazo hau. Nik badakit nola konpondu orain. Orduan, horrek eskatzen du ikerketa desente. Eta noski, orduan poliki egiten egea, horregatik antxe. Baina gure helburua da kontuz egitea eta ondo egitea lortzeko kopia fidel bat, zehatza izatea. Itsasontzia dagoeneko martxan daukazu eta orain liburu bat argitaratzea erabaki duzu, zergatik eta zertarako? Guzti hau adibidez hementxe kontatu dizutena eta beste asko kontatzen duguna han ere faktorian gaudenean, nolabait hemen laburbildu dugu. Laburbildu esan nahi dut nolabait sartu dugu, ez gendun egin nahi enziklopedia bat, nahi gendun egin liburu irakurterraza eta atsegina. Orduan, ditu irudi asko, gaina irudiak askotan ematen duiten diala pixkat distraitzeko edo ez emateko
txapa hundia sartzen naizeala. Hemen ez, hemen irudiak daukate zentzu bat. Daude eginak, askotan dira irudi ineditoak edo oso gutxi ezagunak, ze tipikoa izaten da olako liburu batean, jarri edozein interneten aurkitutako arpoilari bat, ez dakit nungoa, ez gu jartzen dugu alda neurrian, Euskal Herrian dauden ikonografia, irudiak eta hola. Hortan ere, Elkar argitaletxea, haiekin atera dugu liburua, asko lagundu digu ere bai. Eta oso laguntza guztiak eman dizkigute, hori hola izateko. Eta hori, da oso liburu irakurterreza. Arina. Bai, arina. Gero gehiago, uste dugu denborarekin, ingo ditugula ere bai, beste liburu sakonagoak edola, baina gaur egun gure gizarteak eskatzen du olako zerbait izatea irakurterreza eta aipatzea, pentsa zenbaitean ez enrollatzen, hainbeste gai daude, importantea dela. Bertan aurkitu ditzakegu aipatu dizkiguzun gai guzti hauek, ez? Bai, gertakari historikoak, ez? Bai, eta gehiago. Gaina daude, hori, historia ere hitz egiten da, aipatzen da, ze importantea da. Eta hemen gainea daukagu gure kulturan historia da, DBH-en beti porrota egiten dengun asignatura latz hori, eta ez zaigu historia gustatzen, eta guk uste dugu historia dela azkenean, hori, pelikulak egiten dituzten gidoilariak, askotan historian oinarritzen dira, historia izugarriak daude. Eta Euskaldunon historia inor kontatu ez duna, hori da guk kontatzen duguna hemen. Eta ulertu behar da, noski, hau horrela gertatzen zen, ze mundua garai hartan horrelakoa zen. Eta hori esplikatzen da hemen oso modu errazean. Eta nik uste dut erakargarrian. Erakargarria da eta edo zeinentzat zuzendua dagoena gainera, ez? Bai. Edo zeinek irakurri dezake. Gainera, esan behar da, atera dugu euskeraz, gazteleraz ere bai, eta oraintxe ja inprentan egongo da beste bertsio bat frantsesez eta beste bat ingelesez. Bai, ze kanpotarrak ere, kanpotar asko jasotzen ditugu, eta, haiek ere jakin nahi dute. Azpimarratuko zenuke gertakari historikoren bat, edo ez dakit datu bereziren bat liburutik? Bai, hainbeste. Bai da, okurritzen zait gauza bat, eta gaina Nafarroarekin lotuta dagona, aipatzen da, badaude, apartado bat dago, pixka diala, anekdotak bezala, eta hola ez, eta non da, 88 horre aldean uste dut, aipatzen da nola Sakanan, gaina, Sakana guretzat, garrantzitsua da, ez? Badakizute, hango aritzak izan diala San Juana ere ikitzeko erabili dianak. Eta, hortan, gu Sakanarekin egin dugu harreman oso iztu bat. Eta han ginela, hango jendearekin konturatu ginen, Sakanako zenbait herritan, buruz ez ditut esango, baina hango izaten da olako aginte makil bat ematen dana, eta tira, betaurreko hori da, ez dut irakorreko. Baina Bakaiku uste dela herritako bat, eta ez da gize beste herri, eta daukate aginte makila alkateak ematen duna. Eta egurrezko makil bat, bastoi bat bezala, baina zulatuta dago, barrutik zulo bat dauka, eta barrun dauka benetako aginte makila, eta garai hartan, herri gehienetan izaten zen olako zerbait, eta izaten zen sumitzezkoa. Horre bazukan balio simboliko bat. Boterea izan behar dula sendoa, baina malgua ere bai. Zeukan zentzu filosofiko bat. Bueno, Bakaiku eta beste herri batzutan, Sakanan, sumitzezkoa izan beharrezkoa da bale bizarrezkoa. Bale bizarra zan garai hartako plastikoa. Zan material malgua, oso biguina, oso dolatu daitekena, eta konserbatzen dituzte olako bale bizarrezko olako zerak. Nola iritsi zan hori Sakanara?
Gu pentsatzen dugu itsasorekin sakandarrak zeukaten itsasorekin harremanagatik. Bertakoak ara jun, ni zer dakit, garraialari bezala, edo egurra garraiatzea, edo ez dakigu. Edo kostaldekoak ara jun, bazegon harreman bat, nola baitekoa. Gaina oso bitxia da, nola bait, Balebizarra baldin bada potere ikur bat edo prestigio ikur bat sakanan, inuiten artean, eskimalen artean, ere hala da. Osea, inuitentzat Balebizarraren apaingarri bat da, nolabait, ez da, nola nahiko gauza. Eta dauka hori, ze da, bastakit, aginte ikur bat bezala. Eta zerta, sakanan, eskimalak bezala. Oso bitxia da. Bai, oso bitxia. Bai. Oso du, Mikel, oso interesgarria egia esan kontatu eguzun guztia. Oso ondo. Edo zeinek badu aukera, ez da? Pasaiara joateko eta Albaola ezagutzeko. Gu antxe gaude, astelena ezik, astelena itxita duten dela, beste egun guztitan, larun bat igandea ere bai, jaiegunetan, zabalik gaude. Oso, eta beraz, bisitatzeko aukera badago, gertutik eta bisita gidatuekin ere, ez da? Hoxe. Oso, Mikel, mila esker, zorionak egiten duzuen lan guztiagatik. Mila esker zuen. Eta gonbidatuta zaudete berriz ere nahi duzunean parte hartzera. Oso ondo, ederki beste bat arte.